Arina dantzatu alizateko 3 pausu ikasi beharko dituzu. 1, 2, 3, 4, mediak eta kuartango puntak. 1, 2, 3, 4 pausua ikasten hasiko gara. 1, 2, 3, 4 pausua 4 zatitan banatzen da. Ezkerrarekin hasita adibidez, alde batera eta puntan aterako dugu. Honi 1 esango diogu. Bigarren zatia egiteko, ezkerra jaso eta eskumarekin punta atzean egingo dugu. Hirugarren zatia egiteko, ezkerra berriz alde batera eta puntan aterako dugu. Eta laugarren eta azkena, modu honetan itxiko dugu. Zati batetik bestera pasatzeko, salto batekin aldatuko dugu. Froga dezagun. 1, orain atzean, berriz 1, eta itxi. Berriz egingo dugu. 1, hurrengoa atzean, berriz 1, eta bukatzeko itxi. Behin ezkerreko oinarekin eginda, ikasi dezagun orain eskumako oinarekin hasita. Berdin 4 saltotxoak egingo ditugu. Eskumarekin alde batera eta puntan, ezkerrarekin punta atzean, oina berriz atera alde batera, eta bukatzeko itxi. Goazen egitera berriz ezkerrarekin hasita. 1, atzean, 1, itxi. Primeran, orain eskumarekin hasita. 1, atzean, 1, itxi. Eskerrarekin hasita, pixkat azkarrago egin dezagun. Eta 1, atzean, 1, itxi. Eta jarraian, eskumako oinarekin hasita. Eta 1, atzean, 1, itxi. Orain, biak jarraian egingo ditugu. Ezkerrarekin hasita, eta 1, atzean, 1, itxi, 1, atzean, 1, itxi. Beste behin, eta 1, atzean, 1, itxi, 1, atzean, 1, itxi. Pausua ondo barneratzeko, behin eta berriz errepikatuko dugu. Ezkerrarekin hasita, eta 1, atzean, 1, itxi, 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 1, atzean, 1, itxi. Pausu hau gorputza alde batera eta bestera biratuta dantzatzen da. Biraketa ikasteko hurrengo ariketa egingo dugu. Ezkerreko oinarekin hasita, ikasitako pausuarekin hasiko gara. Normal. Eta 1, atzean, 1, itxi, 1, atzean, 1, itxi, 1, atzean, 1, itxi, 1, atzean, 1, itxi. Orain saiatu poliki gorputza biratzen. Alde batera, bestera. Alde batera, bestera. Pausua galtzen baduzue, bueltatu zaitezte hasierara. Aurrez aurre eta biratu gabe. Behin pausua berreskuratuta eta konfiantza hartuta, biratzen hasi berriz. Primeran, ariketatxo hau errepikatu dezagun. Eta 1, atzean, 1, itxi, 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 1, atzean,
bat, itxi, bat, atzean, bat, itxi, bat, atzean, bat, itxi, bat, atzean, bat, itxi, bat, atzean, bat, itxi, bat, atzean, bat, itxi, bat, atzean, bat, itxi, bat, atzean, bat, itxi, bat, atzean, bat, itxi, bat, atzean, bat, itxi. Behin hau landuta, hasieratik biratzen ikasi behar dugu. Honetarako, gorputza eskumara biratuta, ezkerreko oinarekin hasiko dugu pausua. Prest? Eta bat, atzean, bat, itxi, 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 bat, atzean, bat, itxi. Gerta daiteke beste aldera hasi behar izatea. Beraz, oraingoan, ezkerrera piratuko dugu gorputza eskuineko oinarekin hasita. Eta bat, atzean, bat, itxi, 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 bat, atzean, bat, itxi. Behin lehenengoko pausua ikasita, mediak pausua ikasiko dugu. Pausu hau ikasteko, eskumara begira kokatuko gara. Eta orain, lehen ikasitako pausuarekin hasiko gara. Ezkerreko oinarekin hasita, eta bat, atzean, bat, itxi. Ezkerreko oinarekin eta ezkerretara, bi saltotxokin, buelta bat emango dugu. Buelta, buelta, eta bukatzeko, bat eta itxi. Berriz egingo dugu. Hasierako posiziora bueltatzen gara, prest, eta bat, atzean, bat, itxi, bi saltotxokin buelta ezkerretara, buelta, buelta, eta berriz ere, bat, itxi. Hasierako poziziora bueltatuko gara, eta dena jarraian egingo dugu. Prest, bat, atzean, bat, itxi, buelta, buelta, bat, itxi. Berriz, hasierako poziziora, eta bat, atzean, bat, itxi, buelta, buelta, bat, itxi. Froga dezagun orain, beste aldera begira, pausua egiten. Eskumako oinarekin hasita, eta bat, atzean, bat, itxi, eskumako oinarekin eta eskumara, buelta, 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 eta bukatzeko eskumarekin, bat, itxi. Hasierako poziziora eta errepikatuko dugu eskumarekin hasita. Prest, eta bat, atzean, bat, itxi, eskumarekin buelta eskumara, buelta, buelta, eta bukatzeko eskumarekin, bat, itxi. Beste behin, baina dena jarraian. Eskumako oinarekin hasita, eta bat, atzean, bat, itxi, buelta, buelta, bat, itxi. Hasierako poziziora berriz egiteko, prest, bat, atzean, bat, itxi, buelta, buelta, bat, itxi. Errazago izateko, behan duzu marraztuta pausuaren egitura. Has gaitezen berriz ezkerreko oinarekin hasita. Eta bat, atzean, bat, itxi, buelta, buelta, bat, itxi. Behin amaituta, eskumako oina hasitakoarekin lotuko dugu. Eta bat, atzean, bat, itxi, buelta, buelta, bat, itxi. Eta hemendik, ezkerrarekin hasita berriz ere, hasiko gara. Eta bat, atzean, bat, itxi, buelta, buelta, bat, itxi. Eskumarekin, hasita, bat, atzean, bat, itxi, buelta, buelta, bat, itxi. Saia gaitezen orain, biak jarraian egiten. Prest, ezkerrarekin hasita, eta bat, atzean, bat, itxi, buelta, buelta, bat, itxi, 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 bat, atzean, bat, itxi, buelta, buelta, bat, itxi. Hasierako poziziora eta berriz. Ezkerrarekin hasita, eta bat, atzean, bat,
itxi, buelta, buelta, bat, itxi, bat, atzean, bat, itxi, buelta, buelta, bat, itxi, bat, atzean, bat, itxi, buelta, buelta, bat, itxi, bat, atzean, bat, itxi, buelta, buelta, bat, itxi, bat, atzean, bat, itxi, buelta, buelta, bat, itxi, bat, atzean, bat, itxi, buelta, buelta, bat, itxi. Bukatzeko, hirugarren pausua ikasiko dugu, kuartango puntak. Hasteko, bi kuartango egingo ditugu eskuineko oinarekin hasita. Prest, eta bat, bi. Jarraian, bi punta eskuineko oinarekin hasita, punta, punta. Eta bukatzeko eskuineko oinarekin hirugarren kuartango bat. Primeran, berriz egin dezagun, eskuineko oinarekin hasita, bi kuartango. Eta bat, bi. Eskuinarekin hasita, bi punta, punta, punta. Eta eskuinarekin hirugarren kuartango bat. Oso ondo. Ikasi dezagun orain ezkerreko oinarekin hasita. Prest, bi kuartango, bat eta bi. Ezkerrarekin hasita bi punta, punta, punta. Eta ezkerrarekin hirugarren kuartangoa. Berriz ezkerreko oinarekin hasita. Prest, eta bat. Bi punta ezkerrarekin hasita, punta, punta, eta hirugarren kuartangoa. Dena jarraian egiten saiatuko gara orain, eskuineko oinarekin hasita. Eta bat. Bi, punta, punta, hiru. Ezkerreko oinarekin hasita, bat. Bi, punta, punta, hiru. Eskuinarekin orain, eta bat. Bi, punta, punta, hiru. Ezkerrarekin hasita berriz, bat. Bi, punta, punta, hiru. Hasierako poziziora bueltatzen gara eta berriz eskumarekin hasita. Eta bat. Bi, punta, punta, hiru. Ezkerreko oinarekin hasita eta bat. Bi, punta, punta, hiru. Eskuinarekin orain, eta bat. Bi, punta, punta, hiru, eta ezkerrarekin hasita, bat. Bi, punta, punta, hiru. Dena jarraian egiten saiatuko gara, eskuineko oinarekin hasita. Eta bat. Bi, punta, punta, hiru, eta bat. Bi, punta, punta, hiru, eta bat. Bi, punta, punta, hiru, eta bat. Bi, punta, punta, hiru. Berriz ere eskuineko oinarekin hasita, prest, eta bat. Bi, punta, punta, hiru, eta bat. Bi, punta, punta, hiru, eta bat. Bi, punta, punta, hiru, eta bat. Bi, punta, punta, hiru. Gauza bera egingo dugu orain, baina ezkerreko oinarekin hasita. Prest, eta bat. Bi, punta, punta, hiru, eta bat. Bi, punta, punta, hiru, eta bat. Bi, punta, punta, hiru, eta bat. Bi, punta, punta, hiru. Bukatzeko abiadura pixkatxo bat emango diogu. Eskuineko oinarekin hasiko gara adibidez. Prest, eta bat. Bi, punta, punta, hiru, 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 eta bat. Bi, punta, punta, hiru. Berriz eta arinago, prest, eta bat. Bi, punta, punta, hiru, eta bat.
Bi, punta, hiru eta bat. Bi, punta, hiru eta bat. Bi, punta, hiru.